Itzekin, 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 itzekin. Opa Nerea, Aixo, hemen jarritzen dugu korriken inguruko kantak aztertzen, eta kasu honetan, 2022ko edizio honetan, zuk egin duzu kanta, hainbat laguntzaile eta kolaboratzaileekin, baina esan daiteke aurtengo kanta zure burmuinotik atera la pixka bat, ez? bai, hori da. Bueno, letra sustraiko linak egin zuen, eta nik musika, ni arduratu naiz pixka bat, kolaboratzaileak bilatzez edola, ez? Baina bai, hasiera batetik banun garbi sustrairi proposatu nahi niola letra egitea, eta gero tanden bat izan da, ez? Berak letra bat bidali zidan, eta horren gainean hasi nintzen pixkat musika egiten. Baina egia da ere prozesua oso luzea izan dela, urte bat izan beharrean, 2 urte izan ditut kantua egiteko, pandemia tartean izan delakoz, eta orduan oso prozesu luzea izan da, eta buelta asko eman ditu kantu honek. Egun berezi batzuentzako kanta da, 11 egunez ospatzen da korrika, baina egia esan beti atzetik lan desentekoa dago, eta gero ere dago nolabaiteko presioa ditu, baina erantzunkizun bat, kantu bat islatu behar duela korrika bezalako ekimen potente bat, ez? Bai, presioa handia da, azkenean igual zure buruari jartzen diozuna ere, baina azkenean gizarte bati erantzun bat eman behar diozu, zerbait eskaini behar diozu, eta badakizu ez duzula denekin asmatuko, ez? Orduan, nik uste importantea dela, zuri barrutik ateratzen zaizun hori, ez? Batean ateratzen zaizun hori ateratzea, eta azkenean korrika egiten lagunduko duen abesti bat sortu behar da, eta txarragoa, hobea edo politiagoa, itxusiagoa, azkenean korrikaren kantu baten nik uste baduela berezko indar bat, egun askotan laguntzen dizulako, eta azkenean sartu egiten da eta oroitzapen politiekin lotzen duzulako, ez? Orain arte hitz egin dugun musikarekin beti aipatu izan dute, ez? Korrikaren kantu batek behar du erritmoa izatea, korrika egitea lagungarri izateko, eta lelo on bat, bi gauza horiek uztartu, eta hor dator kanta, ez? Pixka korrika egitera animatzen duten kantak egitea, ez? Bai, nik uste, korrikaren kantuak izan behar duela alde batetik igual itxaskorra edo, ez? Eta gero korrika egiten lagunduko dizun bat, ez? Erritmo hori ez duk esan duzuna, ez? Erritmo hori eramaten duen kantu bat, ez? Noski korrika egiteko erritmo asko daude, baina hau uste dut nahiko ongi enkajatzen duela erritmo guztietan edo, ez? Oso jarraigarria dela, ez? Eta leloari dagokionez, hori ere, nik uste komertzial esan, baina bai errepikatu beharren zerbait dela eta ulergarria izan behar dela, ez? Eta kasu honetan, gainera, berriro egin korrika zurekin, ez? Arantzak erauzteko, nik uste horrek ere gogoratuko duela beti 22. korrika hau, ez? Oso, 2 urte oso arraro eta ero bizi izan ditugulako, ez? Ahots nagusian zu agertzen zara, 3 zabete ahotsetan, Anari alde batetik, Ane Garzia bestetik, eta zuzeu, nola izan zen aukeraketa hori? Duela 2 urte proposamena egin zidaten, eta nik banekien ez nuela nik neuk bakarrik kantatu behar, garbi neukan kantua nik egingo nuela, baina beste guztia airean zegoen. Ane Garzia duela urte batzuk ezagutu nuen beste proiektu batean, asko gustatzen zitzaidan berak transmititzen zuen hori, indarra daukela iruditzen zait, gaztea da, eta gero nik ere parte hartu nahi nuen modu batean edo bestean, eta gero sustrairen proposamena izan zen edo, zergatik ez diogu Anariri esaten, ez? Eta nik oso garbi nuen, baiez, baina ez nuen bere baiezkoa espero. Orduan, hotxe egin nion, esan nion, proposatu nion, eta handik egun gutxira erantzun zidan, baiezkoa emanez, eta orduan esan nuen, begira ze osorik gelditzen den, ez? 20 piko urteko bat, 40 piko urteko bat, eta 50 piko urteko bat, ez? Hiru emakume, 3 generazio desberdin, eta ez dakit elkarrekin korrika baten kantua egiten, ez? Orduan, ikuste hori kombinazio polita izan dela, interesgarria. Emaitza esan dezakegu nahiko poperoa dela, melodia oso gozoa daude, ahots ezberdina dira hiruak, baina oso ondo uztartzen dira, ez? Bai, poperoa da, baina nire gana etorri zirenean, nik banekin ez zidatela bat eskatuko. Orduan, bai, poperoa atera da, eta esaten dizute oso baldintzatuta egon da bizitu dugun guzti honengatik, Orduan, hor ere nik uste zati motibo desente dagoela, edo oso niretzat hunkigarriak izan direnak, ez? Baina horregatik, eta gero 3 ahotsak ongi uztartzen dute, ahotsek, ez? Estilo desberdinetatik gatoz, baina azkenean hori, kombinaketa hori berezia dela iruditzen zait eta indarra ematen diola, ez?
aipatu duzu sustraiko lehenarekin osatu zenutela letra, zirriborro bat egin, zuk ere beraekin aportatu, bien artean norabide bat bilatu, eta kasu honetan hitzaren garrantzia, hitz egiteko garrantzi hori aipatzen duzue kantuan, ez? Transmisioa, euskara erabiltzea importantea dela, euskara sustatzeko, hortik dator, ez? Eta gero AEKak proposatzen zuen hitzekin, ez, hitz joku hori, ekin ere bai oso garrantzitsua izan da beste honetan, ez? Baina ez bakarrik korrikan, baizik eta hitz egiteko ausartzea, ekiteko ausartzea, beldurrak uxatzeko, alde batera uzteko eta pixkat erreakzionatzeko letra bat bezala izan da, ez? Pixkat gizartea esnatzeko ere modu bat, ez? Azkenean bi urtez egon gara lotan edo gauza batzuen edo esanetara horretara, ez? Orduan izan da pixka bat ere espabilatzeko letra bat bezala edo, ez? Orduan, korrika egiteko noski, baina nik uste kantu honek ere korrikaz aparte garai bati ere egiten diola referentzia edo momentu konkretu bati, ez? Kanta osatzeko, banda bat osatu zenuen zure oldoan, Einaut Gaztainagarekin garabatzen da, Zestoako Gaztain estudiotan, zen izan dituzu olgoan? Ander Zulaika bateria jotzen, Itxaso Etxebeste bajuarekin, eta Einauti berari esan nion ere gitarra joko ote zuen eta animatu zen, eta oso kontentu emaitzarekin. Gero nik pianoa edo jo dut, eta hori izan da pixka instrumentazioa. Ederki, bideoklipa berri, zainbat artista ezagun ikusten ditugu, eta aur pila bat, horiek direlako azken finean euskararen etorkizuna, ez? Bai, garrantzitsua zen guretzat, ez, jendea erakustea, bideoklipean jendea egotea, eta adin desberdinekoak ere bai, ez, eta hori ikusten da, ez, umeak daude, gure etorkizuna, ez, helduak ere daude, eta gero erdiko generazioa. Nik uste kantu hau oso erdiko generazioa dela, ez, ikusten dut helduen eta txikien arteko kate bat garela, eta zaindu behar ditugula bai helduak, baina bai umeak ere, ez, orduan beraiek eman diguten hori, txikiei emateko. Orduan umerik gabe gizarterik ez dago, orduan garrantzitsua dira niretzat, bai. Korrika 22 edizio egingo ditu aurtengoarekin, 40 urte pasatxu Euskal Herrian zehar ari dela korrika herriz herri. Amurizak egin zuen lehenengo kanta, zuk azkenekoa, transmisioa badago, Amurizatik, zuregana, eta aurrera jarraitzeko importantea delako hori, ez? Transmititzea euskararen garrantzia egunero ere bili behar dela, eta bide horretan korrika ere bultzada handia ematen diola, ez? Bai, nik uste korrika gaur egun beharrezkoa dugula. Ez dakit, gizartea pizteko eta pixka gogoratzeko baizue. Euskarak behar gaitu, ez? Eta bisibilizatu behar da, ikusi behar da eta erabili behar da, ez? Orduan, ez dugu ahaztu behar ere, euskarak orain ere garai honekin ere asko sufritu duela. Horre atzean gelditu da, ez? Etxeetan barruan bakarrik eta kito, ez? Eta etxe batzutan bakarrik. Orduan, nik uste honekin berriz ere esnatu egiten dela korrika, ez? Gizarte bezala beharrezkoa dugu. Esan beharra dut, 40 urte hauetan edo, esan behar dut jaio nintzela 80an, korrika lehenengo edizioan, eta nik egin dut 22. korrika 2022. Urtean. Eta esan batzun 21. Kuriosidade bezala, baina bueno, arro esaten dut, bai. Oso ondo, esan bezala korrika badator, aurten ere, azken urtetan bezala imaginatzen dut, korrika egiteko prest. Noski, nik txikitatik ateratzen naiz, ez dakit 7. korrika edo gogoratzen dut, hemen Desordutan pasatzen zen korrika, Betelu aldera, Leitz aldera, Irurtzun aldera, Basaburuara, eta Desordutan elkartzen ginen hemen afaltzeko gurasoekin eta gero aita normalen etortzen zen gu hiruok senideak esnatzera, lauetan, korrika badator, atera gaitezen, ez? Ateratzen ginen, eta orain desberdina izango da, orain alabekin aterako naiz, eta eguerdiko ordu bat aldera. Hori nire alde, ez? Baina bai, ama bezala oso gustora erakutsiko diet nire alabei zer den korrika. Eta plazerrez entzungo dugu, zuek egindako kanta, une oro furgonetatik, Euskal Herri osoa zabaltzen, eta gustora uste kantu polita dela urtengoa ere, korrikarako animatzen duela, melodiak ere gozo sartzen dira buruan, uste hemendik aurrera melodia horiek bueltak izango ditugula, eta hori beti ere gauza ederra da, euskara suspertzeko, eta guretzako ere korri pixkat egiteko euskaren alde. Kriston plazerra, zurekin egotea, kantuarekin gozatu dugu, korrikarekin gozatuko dugu, eta errepidetan ikusiko gara. Hamaika egun horietan, primeran. Mila esker. Zuei. Da berriro egin, korrika zurekin arantzak erauzteko elkarren ederrez.
ta berriro egin mundua zurekin. Beti baitago norbait hitzekiteko prest. Hitzekin